Amak mando jarri zian, eta goia urtekin nik aukeratu frikia izaten jarraitzea. Ni oso friki janaz. Ni ustez naiz dexente frikia, gauza zentzutan, ez? Gauza bat gustatzen zaitenean, esten naiz gauza asko behiratzen gauza horri buruz, bastante friki esan. Harry Potterreko liburutako frikia asko gustoko ditut. Jaio nintzenetik, nik uste dute friki izatea, eretzako arrotasun handiko kontzeptu da. Friki izatea azkenean zer da friki izatea? Friki izatea da, gai bati buruz, espertu izatea. Eta pixkat termino bat bere garaian bazela oso konkretoa pixkat despektiba, baina nire ustez gaur egun asko aldatu da, eta bueno, lehen frikia nintzen, eta bain jarraitze frikia izaten. Ni frikia naiz, baina ez dut, frikia asko gustoko bestela, asko gustoko baino maila bat altugoa. Baninaz super frikiza bideo jolasari buruz. Frikiza da batzanean pertsona bat sartzen dotzona orduak, gauza bateri buruz gustate jagona. Gustate jatzuna, sukaldatzi gustate maiatzu bai. Friki bat zara sukaldiari buruz. Bardina... Nire izateko era da, interesa piztu zaitenean zuzerrengatik, interes handia piztu zait, eta orduan ikasi horren inguruan. Eta horrek arrotasun emoten dut. Nik ingo nuolako neure deskripzio bat, zertan zara nik neure hiru gauza dira. Pokemon asuntue, izan zen neure Game Boyeko lehenengo jokoa. Eta momentu horretatik orain arte, 30 piku joko dauzkat, eta Pokemon dauretzako neure jokua. Nik dakata nahi bat, ni bino 4 urte zarru dena. Txikia nintzela nire amak ekarri zion etxea Nintendo 64 bat. Nik uste 3 urte nitu nion olako zehose, ja mando bat nekala eskuan. Bideojoko batekin getu berko banintz, esango nuke The Legend of Zelda, dudai gabe, eta Gris. Justo ditut biak tatuatuak. Mendakat Grisen tatuaje bat eta hemen Zeldan beste bat. Bino, kriston zerrenda indezaket. Bertxolaritza. Asko bagea bertxo frikik. Bakizkiula, plaza handitan ibiltzean ez aparte, igual dakigu Arabako ezakitze herriko bertxolari bat ibiliala ezakitze sariketan. Hoi, hasi izan, 6. mailan, irakurtze genitun liburu batzuk, hoi izan zen, lehenengo Harry Potterren liburua. Magia netzako oso, esango genuke oso gustoko nuna, eta karo, horraz izan lehenengo liburua irakurtzen aznisin itzanan, nun zentzun bat emate zioten historia guztiari. Gu gelitzen gara egunero gelitzen gara jolasteko, aparte beti batera entrenaten dugu, beti gauz batera. Partidak, konektateko ordua, beti haukau jentia geuaz nahi izaten da bena jolastu, baina guatzanean betiko laurak edo 5 batera biltzen gara beti. Nik uste temporadak diela, ez? Azkenin bakoitzak bere bizitza daka, baino eukiditu temporadak, larun batero ezakiz horutan jolasten getzeko online, ez? Edo lako gauzakiteko. Liburu guztik irakurritut gutxinez 5 aldiz, eta adibidez 6. Irakurritut 8 aldiz behin. Esan honezun, hoi etxean inula, ze hoi izan zen 4. liburua atea zanean, irakurri nun liburua aste santu bat utzan 4 egunetan. Diala takiz 8 mila horri ingurun bat. Esnatu, irakurri eta igua bazkaldu eta jolen bazkaltzeko ordua eta baztu itiziteiten bazkaldu inbarnula. Zeo zerren zale geanean, horren beste gustatzen zaigunean eta horren beste disfrutatze egunean zeo zeiteaz, hortan absorto bezala zaude eta beste guztia azten zu, ez? Ordu nahi gertatu izan zaita adibidez joku bat ateako dute, dane joku favorituenetako bat, kristongo bat ditut jolasteko, eta aztentza jolasten eta orduak pasten zaizkizut ez da kontuatzen. Oain, denbora ez den
zehose sobran dakaguna, urtean behin bai saiatzen azela juten ekitaldi ezberdinetara, adibidez Euskal Enkonterrea, eta hor dia, 5 egun, zure ordenagailu eramaten zu ara, eta 5 egun horiek biziatzen paste dituzu. Eta hor bai dakazula aukera jende berea ezagutzeko, zure jendakin juteko, eta guzti bai. Bertsolaritzak eskatzen ditzuna da asko mugitzea. Nei eskolartekon tokatzen zaita ez, ostiralgo baten oinatia jutea. Ostiralgo baten errezila jutea. Eta, klaro, bada sakrifizio pixkat gehien bat gurason partetik, baina, gehien sakrifizio handina da mugitzea. Friki batek ordua botaten duzu, eta orduan ordu horrek erabiltzen badozuz zeure friki asuntuetan, beste gauzak ezin duzu zein, baina ez da auko egiten duzule, baizik, eta aukeratu egiten duzule, eta bilen hartien mugitu eta oreka bilatu ez da. Netzako Euskal Enkonterbakoitza izan da ezberdina. Zegotzena, lehenengo aldizko nintzenean, enintzen aurkitik altxa. Ehundu nintzen 5 egun, eta esan nun, ke marabila, ez? Bino bai horretza sentitzen ez prejuzgatua, ez ezer zaude hor aturroio jende guztiakin. Niri hona ekarri nabena atzanean jente asko ezautze oso. Gauza bardina gustateak, zelako bisimu ukidaben bebai, ze batzanean ez da jolastu bakarrik, zu konfiantzi hartze osu nian, ezagutze osun pertsona barri jaz, batzanean, egunero zauz beraz, jolasten, lo otro da, bakoitzen bizitza ezagutze osu, bai neuria da neuk berena. Orduan, nonora banoia, Balentziara banoia oporretan, nik laun naukatez bertan. Kadizera banoia, laun naukatez. Madrilera, edo nora banoia, aukate jentea horixe da ekarte hotzun hona, jenti zautze osu. Ez, egia esan, alde hortatikan dirua da, liburutek eta, por supuesto, pelikulak eositazkat. Hortaz aparte egia esan ez dut gastatu diruik hortan. Ni ez diot hainbesteko, zorionez hainbesteko garrantzia eman horri. Atzanean zu kompetituten bauzu premizuk daukazuz. Baina bai, atzanean eurak dauke denda bat joku barruan, da gauza barrizak urteten diz, edo adibidez pertsonaje baten erropak, bestia, da badao. Nik gehien gastatu duten orduan hori da, neure setapa. Zateo, igual mikrofono barri bat, edo kamera bat, edo pantalla bat edo ikusteko. Hor bai dut gastaten, bastante. Dragoi bolatik urten dan guztixe ikusi dut, seguratu tatuak egingo dut hemen, besoan. Eta euretxien hormetan, dekuzuz, Pokemonen posterrak, aldetiken olako armarri erraldoi bet, posterrak egitxau aldetik iburuz, dragoi bolaren panpinak, figuratxoak, Pokemonenan bebai, leku guztixe dago, eta eskubaloiko sariak bebai, hori da neure etxe osue, horretaz beterik dago. Osea, argi dago, zer gustatzen zaidan. Ni aurkituna egoera deixentetan, igual lagun artean zaudela, oain etxe gertatzen, baina lagun artean zaudela, eta igual norbaitek sateizula, bihar getuko gaezak izateko, eta igual sateizu, etxean getuko lol batzuk botatzen, ez? Eta jendeak ez ulertzen. Ez horren gaizki ikusia etxean getzia, pelikula bat ikusten, baina etxean getu nebazu bizio batzuk botatzen, horren normalean pikatu egiten du. Adibidez, jentiak esaten dago, baina horrek ez dutzu eramango inora. Niri baina eramango nonora, nik Konstantinez. Nik pasaut ez nire urte esoko titulua ataraten da, nik ikasio neurena isautena. Baina ez txau guzta. Da nik ikusi nian hausen salida bat zeukala orduntxe hartu neban da esan eban bitxu. Honek salidi hauko da hausen aiot izan, da lortu engot. Da horrek ze sakrifizio haukon, eutzako, atzanean ez daukazuk beste denporarik. Nik adibidez Nikolan pentsateo, neu gustate jaten gauza bat etxen hau da asko divertibutena. Ez da zerbait jendeakin hitzeiteten hau, orduan alde hortatikan ez dit afektatzen. Eta bestela ere, esanetena gozko gustatzen zaizut, bai. Eta ez badau konpartitzen, ikasieten zerbait da, ez dakitza izan zen pelikula baten entzun nulako, edo esan duen, sobre gustos no hay colores, berderaz. Eta, karo, horrek esan nahi du, pertsonak gea, eta orduan nore individualtasun hortan, bakoitzak bere gusto dazka, orduan
konpartitzen ditu oso ondo, eta bestela de bai.